Kaixo, kaixo nere super txiki eta super familia, zer moduz gaude. Gaurkoan, banator, zuei kontatzera, ea idatzitako helburuak, irail hasieran idatzitako helburuak, aizeaten pixkanaka lortzen. Esan bezala ez da bakarrik demagun, dena probatzea, titularra izatea nire taldean, kirolean, edo disfrutatzea marrazketan nire lagunekin. Bai, helburuak oso ondo jarria daude, baina ez badegu zehazten zer egin behar den hori lortzeko bidean geldituko gea. Atzo nire semeakin egon nintzen, ze lortu nahi zu? Ikastolan aurten, dena probatu, zer egingo dezu horrea iristeko. Ze astero, hobe, ezin baduzue, hilabete bukaeran beranduenen errepasatu. Bai, pausoak eman dituzun, hau da. Egunero errepasatu duzu klasean emandakoa, bai ez, isa, zu jarri behar dituzu ekintzak. Arreta mantendu duzu egunero klasean, bai ez, olako ekintzak idatzi behar dira. Kirolea balin bazaude, titular izan nahi dut, alik eta partido gehienetan, zer egin behar duzu horretarako. Konzentratuta entrenatu, eguneko eman entrenamenduetan eta partidotan, nire lagunak animatu, bai, idatzi behar dira ekintzak helburua lortzeko. Eta errepasatu behar dira, gutxienez, hilabetean behinik, astean behin egingo nuke. Bale? Benga, kontatu nazute hori egiten ari bazarete.